Bueno, egun on denoi, ongitorria gaurko egunean Urnietako udalera, eta badakizu bezala urtero egiten dugu parte hartze prozesu bat nun Urnietarrok aukeratu dezakete zertan erabili 1.050.000 euro horrekontuz partidetan eta ze proiektu garatu men Urnietan, eta gaurko prentsaurrekoan hortengo ekitaldia hasten gera, bale. Prozesua, urtereko prozesua da, baizik, baina urte honetan aldaketa txiki badakagu. Aldaketa hori da, urtero Urnietarrok aukeratzen dute bere proposamenak aurkezten dute, eta gero udala aukeratzen du zer egin. Aurten aldaketa txiki bat egingo dugu, eta Urnietarrok aukeratuko dute zer egin. Kasu honetan, gero azalduko du agurtzanek, baina lehendabizi fasetan proposamenak aurkeztuko dute, eta gero bukaeran aukeratuko dute zehatz-mehatz ze 3 edo 4 proiektu egingo ditugu. Gure ustez ja daramagu 2017tik prozesu hau egiten, eta nik uste dut hau beste pasu bat da, ezta? Esan daiteke parte hartze kultura eta dinamika nahiko errotuta daudela herrian, eta honekin beste pasu bat ematen dugu. Orduan, hori, aurten ere partida 150.000 euroko da, eta erabiliko da Urnietarrok aukeratzen dutenak. Eta kasu honetan aurten ere jarraitzen dugu lehendabizi hezkuntzako programakin, seigarren mailakoekin elkartuko gara, eta berak edukiko dute 110 aukeratzeko ze proiektutan edo ze hobekuntzak egingo dutenak. Nire partetik ezer gutxi gehiago, agurtzanek orain jarraituko du azalpenekin, baina gogoratzea bai bihar Lekaion aurkezpen txiki bat egingo dugu 6:30, eta zalantzak edo zen gauza galdetzeko egongo gara. Eta bai, gero etxeentako prestatu dugu triptiko bat, eta hori eramango bidaliko ditugu etxe guztientzako, eta banatuko dugu hurrengo egunetan. Jorgek leheno esan duen bezala, aurtengo prozesua nobedade garrantzitsu batekin dator, eta herritarrek hori, izango baitute gauzatuko diren hobekuntzen gaineko azken erabakia, eta ondorioz, aurtengo prozesuak 3 fase izango ditu. Lehenik, herritarrek proposamenak eta aurkeztuko dituzte, gero, bigarrenik, udaleko teknikariek jasotako proposamenen bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa aurkeztuko aztertuko dute, eta horietatik bat edo hobekuntza inguru edo aukeratuko dituzte. Eta azkenik, herritarrek bozkatuko dute, edo halko dute bozkatu, 10 edo proposamen horietatik zentzuk egitea nahi duten. 150.000 euroko aurrekontu horretatik. Proposamenak aurkezteko epea, ekainaren 11an zabalduko da, eta ekainaren 30 arte iraungo du. Eta Urnietan olatuta dauden 16 urtetik gorako pertsonek halko dute proposamenak egitea. Bideratzeko, proposamen horiek bideratzeko hainbat modu daude. Edakizuenez, alde batetik online metodoak, bideak, bai udaleko webgunean eta Urnietako app-aren bitartez, eta bezetik noski aurrez aurre. Aurrez aurre, herrian zehar toki desberdinetan kokatuta dauden buzoiak eta kutxetan sartuz formularioak edo proposamenak, eta baita informazio karpa bat jarriko dela, jarriko dan ekainaren 21. Bai Etxeberri plazan goizez eta atxaldez Zubitxo plaza inguru horretan,
jarriko da informazio kapa bat, eta hor ere bideratu daitezke proposamenak. Han bertan gainera, fotoko txiki bat egongo da, eta argazkiak eta egiteko ere aukera izango da, eta bar. Horretaz gain, berritasun moduan ere, ekainaren 15ean, bi teknikari ibiltari herriko auzoetara hurbilduko dira, eta kalean bertan parte hartzea barrasteko, eta alik eta herritar gehienengana iristen saiatzeko, hortikan ibiliko dira, herritikan zehar. Proposamenek baldintza batzuk bete behar dituzte, ontzat emateko, eta aipagarrienak dira, udalez komuneko proposamenak izan behar direla, hau da, jarduera, obrak, hirigintza edo manteltze lanen inguruan edo arloietatik izan beharko lukete, bestetik ekonomia eta edo teknikaldetik bideragarriak izan behar dira, eta gauzatzeko 50.000 euro inguru baino asko jota horren kostua izan behar dute. Bestetik iraunkortasun ekonomiko eta finantziarioa bermatzen dituzten proposamenak izan behar dira, eta gehien bat, urnietan bizi diren herritar guztien interesa, norberaren interesa gainetik jartzen duten proposamenak izan beharko dira. Eta noski, udalerriko auzoen arteko oreka eta bermatzen dituzten proposamenak. Más o menos, horiek izango lirateke gako nagusiak, eta, ipatu, hori, proposamenak aurkezteko epea amaitutakoan, teknikariek horien bideragarritasuna aztertu, eta 10 proposamen inguru aukeratuko dituzte, eta hori, bigarren epe horietan, 10 horietatik herritarrok aukera izango dute, aukeratzeko ez, horietatik bozkatu edo. Eta, bozketa fase hori, udara ostean eta aurre ikusten da. Azkenik, bozketarako faserako beste informazio liburuska bat sortuko da, eta herriko etxe guztietara bidaliko da. Eta behin prozeso guztian maituta, maitzekin txosten berezi bat osatuko da, eta udalaren webgunean ikusgai izateko, eta herritarrek eskura izan dezaten. Eta kontuan, aurreko urteko prozesua ikusirik, 305 galetegi jaso ziren guztira, eta horietatik 300 hartu ziren ontzat. Eta zeintzuk ze proposamen aukeratu ziren egiteko, 300 proposamen horietatik, kiroldegiko sarreraren aurrean zebra bide bat ipintzea, eta aurrekoa ere kenduta, pixkate orain dagoenak kendu eta berria jarri, eta horren inguruan espaloia ere pixkate egokitu ere aparkaleku berri batzuk eta izateko. Gero Pintore kalean saneamendu obra bat egingo da, bideratuko da, eta Etxeberri plazan ere euri uren kudeaketa hobetzeko lana batzuk. De hecho, ja dagoeneko bideratuta daudenak. Eta, bestalde, Egape eta Magaleko lehen hezkuntzako ikasleek buruturiko proposamenen artean, zeintzuk bideratuko dira, o zeintzuk aukeratu dira, Berraso eta Parkeko lurra konpontzea, gero bankuak ere, parke berdinen bankuak konpondu, gero Superatxe parkeko gurpila ere berritzea, gero Txakur parkea ere hobetzea ez, Escape parken inguruan dagoena, eta Etxeberri atzeko auzoko iturria ere konpondu. Horten, iaz gogoratzen zarete hauteskundeak izan ziren, orduan prozesua pixkat berandu egin genuen, eta horregatik, devoluzio hau igual pixkat berandu dator, baina nahi dugu devoluzio hau egitea,
pizka berandu baino egitea, pues, azkenean jendea parte hartu duelako eta merezi duelako erantzun bat, ezta? Eta horregatik egiten dugu, igual pizka berandu, baina, bueno, hemen dago eta jazta. Gauza batzuk egiten ari garaia, batzuk egin ditugu eta beste batzuk ikusiko dugu urtean zehar.